justo udaberriko agenda aurkestear ginean, preparatuta genitun jarduera guztia, komunikazio guztia antolatuta, eta alako batean ezustean harrapatu gintuen pandemia horrek, ba, etxera bidali gintuen, eta, bueno, nire gainontzeko lankideek bezala, nik ere nire lana egokitu egin behar izan nuen egoera berrira, dena, egia esan, digitalizatu egin behar izan genuen, dena, internet bidez egin behar izan genuen, saiatu ginen astean pare bat bideo argitaratzen, egia esan nahiko erronka ba, garrantzitsua izan zen guretzat, eta nik uste erronka horri ba, modu egokian erantzun geniola. Etxean egotera behartu gintuztenean, nik bereizten ditut bi esparru, ez da alde batetik lan administratiboa edo mekanikoa, ba, txostenak idatzi, albisteak idatzi, eta bestetik guk eskaintzeko dugun guztia nola eskaini, ona etortzeko aukerarik ez duen jendearentzat, ez? Horregatik, ba bueno, gure apustua izan zen lantaldea pixkat involukratu eta animatu, ba beraiek euren etxeetatik ere edukiak sortzeko, ez? Nola? Ba bideo bidez. Bideo asko argitaratu genituen garai hartan, lantalde guztia involukratu zen eta nork bere esparrutik ba bideoak egiten hasi ziren. Hasiera batean guztiz modu, bueno, intuitiboan, pixkanaka martxa hartzen joan ziren, nolabaiteko errestasun batekin egiten zutela ikusi genuen, oso ondo involukratu ziren, eta gaur da eguna, ba bueno, ba, gero eta gauza gutxiago azaldu behar zaiela lankidei, ja badakitelako bideoak nola egin behar diren, edukiak ikusentzunezko euskarrian sortu behar ditugunean ze material, ze mezu igorri behar dugun, eta bueno, gauza hori guztiak ja barneratzen joan gara, denon artean ikasten joan gara. Goera honek guri albidetu digu dinamika berri batzutan sartzea, ez? Ikusentzunezko eduki asko sortzen hasi ginen, garai hartan, gaur egun ere jarraitzen dugu, lantalde guztia dinamika horren barruan oso ongi egokitu da, eta hemendik aurrera bidea hori izango dela ere argi ikusi dugu.